Bueltan da bizilagunak ekimena. Bizilagunaken helburua bazkari baten bueltan bi familia auzo bereko bi familia elkar ezagutzea, elkartzea eta baita ere ba behaien arteko zurrumurruak apurtzea da. Aurten Hernaniko komertzioetara jo dugu bizilagunen toparekoa delako eta bertan ere familien edo jendean erlazioak ere sortzen direlako. Eta hain zuzen ere hori da bizilagunaken helburua.